Bueno, arratsaldeon eta ongitorriak izan zaitezte erlijio eta kultura 11. Jardunaldi honetara. Aurtengo gaia pertsonaren gaia izango da. Zergatik? Bueno, ikusten dugulako gaur egun pertsonari inguruan zientziak eta diskurtso asko egiten ari dela, baina pertsona beti izango da guretzat misterio bat. Pertsonaren galdera, guretzat gizartearentzat beti izango da galdera funtsesko bat, galdera oso importante bat, eta ez bigarren mailako galdera. Horregatik, ikusten genuen, institutotik, 11. foro hau, pertsonaren inguruko hausnarketa egin behar zuela. Kristau ikuspegitik ikusten dugu edo ulertzen dugu kristautasunak bere antropologia plaza erdian aldarrikatu egin behar duela, eta horrexegatik aukeratu dugu gai hau. Lau esparru desberdinetatik hausnartuko dugu aurten pertsona. Lehenengo esparrua konpainiarena izango da, harremanena, eta horretarako Xabier Andonegi gonbidatu dugu, apaiza bera, mutrikuarra, San Vicenteko parrokoa, orain dela gutxi, eta Caritaseko konsiliarioa baita ere. Eta, nire aldetik, besterik ez. Mila esker, Xabier. Zondo, Mikel, eskerrik asko. Izan bezala, izenburuak begiratuta, konpainia jartzen zenuten hasiera hartan, ez da? Galdetu nizun, konpainia zezan nahi duen, edo pertsona konpainia, akonpainamentua, bide lagun egitea, eta gehiago ulertzen joan ginen, ez da? Eta horretatik abiatu naiz, eta hortik joan gora gara. Agian esparru zabalegia hartuko nuen, ez dakit, baina joango gara pixka, harinago ikusten hemen, diapositibaren bidez jarritakoak, ez da. Da bizi konzeptua bera argitu beharra, ez da. Konzeptua, akonpainamentuaren bide lagun egitearen konzeptua argitu beharra, ez da. Nik horrela jarri dut zer da, akonpainamentua edo bide laguntza hori. Norbaiti edo norbatzuekin egon, entzun, konpartitu, laguntza eskaini, jarraipena egin, itzoiek erabiliko nituzke, ez da? Nagusiena hori da, hori guztia aztertzea badago, ez? Baina ez bagera batekin edo norbaitzukin egoten, hori geure baitan sarturi baldin bagaude, egonda ez badiogu entzuten, geurean ari geralako, ez badugu konpartitzeko asmorik, ez badugu konpartitzen, laguntza ere ezingo dugu eskaini, inolako jarraipenik ere, ezta? Orduan, akonpainamentua esaten dugunean, bide laguntza edo, hori guztia bintzako gogoan eduki beharko ditugu, hala uste du nik, ezta? Eta hau dena agian oso polita iruditu daiteke, gure artean zorionez gizarte honetan jende asko eta talde asko ari dira, bestalde blauan lan hau egiten, modu askotara, ongizatezko molde gizatiarrago bat antolatu nahirik. Konzeptu hori ongizatea, gizarte ongizatea, gogoan euki beharko genuke, ez da? Hor dago, baina dena politean gelditu ez dadin, pixkat aurrera egineko kontestoa lizatu beharra dago. Hor jartzen nuen antropologikoki eta sozialki hau dana ongi kokatu beharko genukeela. Kokatu, kontesto batean. Hitz batzuk ere erabiltzen dut, eta horrekin argi ikusten ditugu, kontestuak, zer esan nahi duen. Nori lagundu, ez da berdin, ezinean dagoen bati edo indarrean dangun bati laguntzea. Gero laguntzen ari gea, bai, egon, entzun, baina nori. Nori horrek importantzia handia dauka. Interes ezberdinak egon daitezkelako azpian. Nork laguntzen dion ere, nork oso importantea da. Instituzio batek, pertsona batek, profesional batek, voluntario batek, berdina alda dana, nor laguntzen dion.
horrek ere kondizionatzen du, antropologikoki eta sozialki. Oso desberdin izan daiteke. Nork egaten duen laguntza hori, edo akompainamentu hori nork egiten duen, bide laguntza hori nork egiten duen. Bestalde zertan jartzen nuen, zertan laguntzen dion. Zertan laguntzen dio. Zertan. Bueno, pobrezian, zertan. Gaixotasunean, zertan. Politikan, zertan. Oso gauza esparru eta arlo ezberdina dira. Akompainamentua, bide laguntza egin dezakezu, baino zertan horrek ere asko kontestualizatzen ditu gauzak, ezta? Baita ere, noiz laguntzen dion, noiz. Gaixotasunean, barkatu, ume garaian, gazte garaian, hil zorian zaudenean, istripu baten ondoren, doluan, noiz laguntzen dio pertsona horri, noiz. Horrek ere asko markatuko du, asko kontestualizatu beharko da, antropologikoki eta sozialki baita. Eta zergatik, baita ere, zergatik hori. Diruaren truke, doainik, idealismoz, profesional bat zeralako, hori dagokizulako, zergaitik egiten dezu hori dena. Beraz, konzeptu argitu nahi baldin badugu, konzeptu hori argitzean, baita ere kontestualizatzeak uste dut oso importantzia handia daukala, zeren oso modalidade ezberdinak atera daiteke eta ateratzen dira bide lagun izate edo akompainamentu egite horretan. Hori oso kontuan eduki behar diren gauza dira, marko orokor batean pentsatuz, ezta? Baina pixka konplejoak egiteko, gauzak. Arrisku batzuk ere saiestu beharrean gaude, guzti honetan. Hori uste dut, ezta? Arrisku modu askotakoak jartzen ditu batzuek, ezta? Bat, paternalismoa edo klerikalismoa, Elizaren kontestuan. Gugeu ondo geratzeko egiten den lana, askotan, itxurak zer esan asko duelarik lan horretan, besteak baino geure talde edo geure antolamentua edo geure instituzioa da importantea, ez da pertsona eta pertsonaren beharrak eta nahiak, ez da lehentasuna hori. Importantea da instituzio ondo geratzea. Hori da lehen, askotan eskutukoa, eta paternalismoa, edo ni ondo geratzea, nolabait famaren atzetik edo ospea izenaren atzetik ari naizelako, ezta? Hori ere, klerikalismoa, paternalismoa da. Orduan, arrisku batzu ditugu, haundia gainera, akompainamentu deitzen dugun, bide laguntza deitzen diogun, gauza honetan, ezta? Bigarren jartzen nuen, gauzak inoiz ez aldatzearena, justizia saiestu, giza eskubideak ahaztu, lagundu bai, baino beti, batek esaten zuen bezala, dirudi honek beti, pobreak behar ditula bizitzeko posik. Pobrei laguntzen, zema laguntzen dion honek, baina pobreak behar ditu beti, zoriontzu izateko. Ez dago pobreziaren aurka lan egiten. Hori oso importantea da. Gauzak inoiz ez aldatzearena, ez, asistentzialismoa deitzen dioguna, ez da? Azkenean hori da. Pobreekin, baina pobreziaren aurka, ez da berdin, ez da? Justizia eta giza eskubideak jarri dituzulako lehentasun bezala. Pertsonarekin lan eginaz bai, baina perspektiba horretan. Orduan, kontuz, arrisku bada, modu hau. Baita ere, hirugarrena jartzen dut, biktimei baino biktimarioei gehiago begiratzearena. Zezan nahi dut, gaizki ulertutako lagun izate bat bezala, agian nire laguna, nire kuadrilakoa dalako. Baina honek egin duena, egin du, nire kuadrilako izango da baina, o nire semea delako, baina honek egin duena, oker edo zuzen dago. Zer da hori? Lagundu behar diot, baina rekonozitu segia. Ez nire laguna edo nire etxekoa kuadrilakoa delako egia ez taliz, ez da? Edo biktimarioai berari alegiak azurtan estimu gehiago erakutziz biktimai baino. Ez da? Hori ere oso arrisku handia da, horrelako prozesuetan da gure artean basko gertatu dana. Biktimak dira beti aurrenekoak laguntzako, ez da? Akompainamentua egiteko. Hori oso gogoen eduki beharko genuke, arrisku honetan ez erortzeko. Hala uste dut. Eta azkenean jartzen nuena baita ere itxurazko tolerantzia bat babestea, arrisku bezala.
Hau da, dena ornartzearena. Agian, gurasoa zeralako, gauzak bere honean etorriko direla zai, edo sufrimena dela eta edo zerrekin daitekelakoan ura harintzeko, gaixo terminal bat, sufritzen dago gaixoa, eta hobe esango da hiltzea gaixo hau, sufrimentuak entzeko, ez da? Hori laguntza bezala pentsatzea, hori pentsatzea dela akompainamentu hon bat egitea, agian, ez da, holakoak. Ez dago zalantzarik, uste dut, gehiago fede mailan batak bestearekiko dugun erantzunkizunaz. Korintiotarrei eta karta asko ditugu horretarako. Baita, elkar korregitzearen beharraz ere bai. San Pauloren kartak eta gure kasuan oso importantea dira, hau dana gogoratzeko. Ez da, bai ze ondo, bai ze darki, bai ze ondo, gaizki ulertutako tolerantzia bat. Korregitu behar denean, korregitu egin behar da. Gaizki iruditzei zait. Ez zait iruditzen ongi dagoenik. Errukitzu, egin beharko duzu, errukiz, baina egin beharko duzu. Ez da? Bueno, arrisku bat, itxurazko tolerantzia bat bestea, baita ere. Beraz, horiek gogoan ditut, kontekstu honetan, zertaz ari geran ulertu beharrean, akompainamentua, baina, itxuraz, da hitz politaren azpian, marko batzuek, antropologikoak, soziolak, eta, arrisku batzu saiesteko moduko, ulertzeko moduko, norabide batzuk garbi uki behar ditugula uste dut. Hori dena gogoan harturik, ni diot, zuzen jokatzeko, irizpide bat jarraitu behar dugula, akompainamentua deitzen dugun hontan, elkar laguntza, baita esan genezaken hontan, zuzen jokatzeko, irizpide batzuk. Nabizi pertsona guztio, pertsona oro nor bat dela, norbait bat, edo zein pertsona, ez da? Kondizio batean egon, bestean egon, ora begira, askatasuna du nortasuna garatzeko, borondatea du ekinean saiatzeko, eta adimena du irizpideak argitzeko pertsonak. Hori oso importantea da. Beraz, pertsona bere hortan, bere ezagupen osoan jasotzea eta rekonozitzea, zeharo egina ez dago pertsona. Besteen alboan dago egiten, baina badu identitate bat. Eta identitate hori edonork du. Eta garatzen duana da, badakigu. Baina askatasuna, borondatea eta adimena, pertsonari dagokiona, edon hori gogoan eduki behar dela uste dut, inondik gabe, ez da? Era berean, pertsona oro bestea ere bada, diot. Pertsona nor da, baina bestea ere bada. Hau da, gizakia eta izakia da, irekia dago beti, izaeraz. Pertsonaren kondizioa da, irekia egotea beti. Eta irekitasun hori, ezagutza, afektibidade eta ekintzaren bidez garatzen dugu. Hori oso kontuen eduki behar dugu. Guk eta besteak, ezagutza maila, gauzak ikasi egin behar ditugu, baloratu, esi, hasi, afektibidade mailan, harremana, maitasuna behar ditugu, garapen honetan, pertsona bezala, ekintza mailan, erantzunkizuna, kreazioa, lana, garatu behar ditugu. Zezan nahi dut, azkenean, irizpide bat eduki behar dugula. Edor zer lanetan, eta akompainamentu diogun lan honetan, elkar laguntzan, nor izate hori, ni bestearekin bat, baina ni neu eta bestea, danen gainetik bere izaeran onartua eduki behar dudala. Hori gabe guztu dut, gure ametsak eta galdu egiten direla, eta arrisku askotan erortzen gerala. Horregatik, eman ez dut, ibilbide bat ere egin beharra dago. Benetako elkar laguntza honetan, benetako akompainamentu bat egiteko, pertsonaren duintasuna respetatuz, bere identitatean da bere zabalkundean, ibilbide bat egin behar dugula. Lau gauzatxo edo jarri nituen hor, ezta? Bat, topo egin behar dago. Aurrena topo egin behar dugu. Nik topaketa bat ez badut egiten, hemen topo egin gera. Ez bagera aurkitzen, ez bagera topo egiten, ez bagera egoten, ez bagera elkartzen, lehen hitz egin duguna, dana virtual utxe baldin bada, hori topaketa modu bat izango da, baina virtuala,
aurpegira ez begiratzen, ez badugu hitz egiten, ez badugu, topo egite hau, topaketaren garrantzia oso importantea da, ezta? Bestearekin aurkitu egin behar zara, zer hori, eta aurkitu behar duzu beste ura, zurekin. Zu nor zaren aurkitu eta bestea nor den ezagutu. Don Jose Miguel Barandiaranek esaten zuen, beste zentzu batean, baino, ni ez naiz nire baitan, bestearen baitan naiz ni. Hori gogoan eduke horreko genuke. Ni ez naiz nire baitan, individualismo huts bat, bezala, ezta? Fantasia. Ni bestearen baitan naiz, ezta? Bueno, orduan hor zer gauza daude, autonomia eta empatia, gorde behar diren gauzak. Ni nire baitan, bestearen baitan, autonomia eta empatia, diot, ez? Autonomia gainera empoderamentua horrela jarriko dugu, eskatzen du, ezta? Nor izate hori. Autonomia bakoitza da, autonomoa, empoderamentua. Hau da, bakoitza nor izateko euki behar ditun bideak, ezta? Adibidez, erabakitzeko aukera, informazioa, ezagutza, bizitzeko aukera, erabakiak ziurtasunez hartzekoa, baikortasunez bizitzekoa, ikastekoa, mila gauza. Pertsona batek ez baditu albide horiek guztiak, ez badiegu albide horiek guztiak ematen empoderatzeko, ez du autonomiarik edukiko. Zango da dependiente bat, ez dependiente fizikoa, agian, baina bai dependiente psikikoa o espirituala, bai. Eskatasuna, azkenean, autonomia empoderatua behar du izan. Hori gai oso importantea uste du dela. Baina era berean, empatia. Empatia, autonomia eta empatia, empoderamentua eta empatia. Eta empatia daugar onarpena, bestea onartzea. Empatiak beste horiek onartzea ekarri behar du. Eta onartzea gauza zaila da, onartzea benetan. Gizakien otsoa denaren iritziaren aurka. Egon dira iritziak eta filosofo ospetsuak eta zandutena gizakiaren otsoa dela, ez da? Etzairik handiena, gizakiena, gizakiok erala. Borren aurka, entzuzen, onarpena dator. Empatia, empoderamentua, autonomiatik, baina onartuaz. Eta fede mailan zer esanik ez, bestekiko gertutasuna, Jesusen bideko itxuaren ganako gertutasuna bezala, pekatearen ganako gertutasuna jan eta edaten egotea bezala, Jesusek goxoki begiratzea, sufritzen daude nahi, dudarik ez. Baina edozein kasutan, giza mailan entzuten jakitea, beharrak ikusteko erne egotea, hori dana da ere onartzea. Batek ez badaki entzuten, ez badago besten beharrak ikusteko prest, berearekin nahikoa ditu, esaten da bezala, ni nahikoa di nerearekin, hor konpondu zureak, horrez dago. Ez empatiarik eta ez onartzerik, inondik, ezta? Eta hau dena ez obligazio bat bezala, obligazio bat, ez da hori. Baizik, nor izate horretan, ni nor, nire autonomian eta empatia hortan, nor izate hortan, pozik eta bizitzaren aukera bezala. Ni gizakiago izateko aukera bezala. Geure izatea osatzeko, sendotzeko, bideratzeko. Ez da obligazio bat, norbaiteko obligaturik horrela egin behar dezu. Ez da hori. Ez da, orain izaten diranak, baditugu hor, marra batzu jarriak eta naita ez, horiek bete behar dira. Lege badago, tokun punblituin behar dezu. Baina betetzen dituzu, legeak agintzen duelako, edo marra markatu batzu daudelako zure taldean da. Ez, zuk ze horrek, zeure izatean, hori zeu osatzeko eta sendotzeko eta bideratzeko, gozo, pozik, aukera bezala egin dezulako. Problema hori da. Ez bokazioz, nola bai esan da, baizik obligazioz. Eta, klaro, hori ere antzematen da, ez da. Torregatik laugarrena jartzen duen arnaza behar dugu. Ibilbide bezala, espiritua. Hau da, gauzak aldatu daitekeelaren espiritua, pentsamentua. Eta guk fedean, Jesusen garaipenak, fedean, erioz biztueran, itxaropena sendotu egiten digu, ezta?
beti ditugu bestalde itxaropenerako argiak gure inguruan ere. Edertasuna, ontasuna, zuzentasuna, jende on askok egiten duen lana, horiek itxaropenerako argiak dira. Baina frakasoa, ezina, heriotza, mugak, ere gure egunerokoak dira. Ezta? Orduan, gure arnasa, behar dugun arnasa gauzak aldatu daitezkela bizitzeko eta pentsatzeko ilusioz eta bokazioz, eskotan saia egiten da. Zer behar dugu? Barnekotasuna, konbentzimentua. Bestera batera esanik Franzisko Aita Santuak esaten du, misterioaren sena behar dugula eskuratu. Misterioa, bizitzaren misterioaren sena eskuratu behar dugula. Ez da bakarrik fede konbentzimentu bat, da bizitza bera misterio sakonena hori bera irakurtzeko gaitasunetik ez bagera afrontatzen geure bizitza, geure harremana eta gure guztiak espiritua galdu egingo dugu, ezta. Beraz, bere burua eskaintzen duenak beti izango duela saria bizitzea, dio Frantziskok, ez dela ezer honi galduko, dio Frantziskok, hori aitortuaz bizitzea. Hori behar dugu guzti hontan. Ibilbidea diot, ezta? Akonpainamentua, elkar laguntza, guzti hori sakonki begiratu ezkero, baditugu hainbat eta hainbat gora bera, arrisku, eta bide bati jarraitu beharra badago gure haronarketan benetan egin nahi badugu pertsonaren errespetutikan eta gukiok harremana eta gure elkartasun dinamika hori behar baldin badugu eta nahi baldin badugu sakonean ereman, ezta. Baina, gauza komplejoa dira, eta hau dana idealismo batean ez gelditzeko, gainera gizarte baten baitan egiten da, eta hartzen da, eta gurea da, gure gizartea, ez da. Orokorki gizarte oro, diot hor, eratzen da, modu hontan, harremanetan, taldeetan, legeetan, geure histori, interes, ohituretan, edo zer gizarte, han hemen lehen gero eta beti, ez da. Horrek berez baditu gizarte dinamika bera baditu zailtasun asko. Eta gauza asko aztertu beharrekoak. Zeren, borondate hutsa, eskotan idealismo bat bihurtu daiteke, edo ameskeri bat, ezta? Orduan, realismo hutsa ere, agian izan daiteke oso nekagarria, ezta? Bilatu beharko dugu oreka bat, baino egiaren aurrean, ezta? Orduan, gizartea moldatzen goaz, geugerana besteekin harremanetan. Eta harremanak zaila dira, dudarik ez dago. Pertsonak egiten ditugun harremanak, eta pertsona oro zaila dan bezala, geran bezala. Eta taldeetan egiten diren dinamika, eta talde ezberdinaren arteko arazoetan. Toritana, legeetan gauzatzen da, normetan, norma juridikoak, norma moralak, eta geure interesak, geure historia, geure ohiturak, azkenean zer nahi dugu denok, nolabait, geuren arteko harmonia eta bakea, hori nahi dugu, hori dena garatzeko, geure baitatik, besteekin, gizarte batean, izan ditugun arriskuak eta kontuen edukirik, eta bide bati jarraituz, nor, eta bestearik batera, hau dana, komplejizatzen da, dudarik ez dago. Komplejizatzen da, nahi baldin badugu bentsat, era zabal batean ikusi gauza, ez da. Orduan, pentsatu beharko genituzke, hau denak, ez da. Nolakoa dira gaur, eta hemen gure arteko harremanak. Harremana zaintzea bai da gizarte bat egiten gutea, baina nolakoa dira. Mila eratakoak, ez da. Eta taldeak, gure artean dauden taldeak, eta talde horien dinamikak, eta kontraesanak, eta borrokak, eta nolakoa dira gure artean. Zer da, hobe, ez kontuan hartzea hori dana, individualki bakoitzari, aldana egin, eta legeak nolakoa dira, legearen azpian bizikera, nolakoa dira, lege juridikoak eta moralak eta. Hoi dana aztertuko bagenuke, eta geure interesak, eta geure historia, eta geure ohiturak, eta nolakoak dira. Eta zerren atzetik gabiltz.
zer nahi dugu, ezta? Hau dana gogoan hartu gabe diot gure arteko harmonia eta bake nahia ez ditugu behar bezala kudeatuko. Denok nolabait esateko gure artean harmonia eta bakea nahi dugu, zoriona nahi dugu, denok. Bakoitzak du, bere, ikuspentua eta bar, baina dena gogoan hartu gabe ez dugu behar bezala kudeatuko, ezta? Oain, konplexidade honetan, begira adibidez, Evangeli Gaudium Francisco Aita Santuak idazki horretan esaten dituen gauza askoren artean, bigarren kapituluak aztertzen du, berak dion gizarte konpromisoaren gaurko krisia. Gizarte konpromisoa krisia maldin badago, gure izatea eta gure harremanak krisian daude, kontestu horretan gaudelako deno bizitzen. Beak egiten duen azterketa, krisi hortatik egiten du. Eta horri erantzun bat eman nahi dio. Evangeliotik, nundik eta nola, baina zerri erantzun. Nabiz ikusi beharko da zer gertatzen nahi dan. Aizaigun. Eta esaten ditunen artean, gauza gogorrak dira, ez? Gizarte hau, bazterketa sortzen duen ekonomia sistema onar ezin batek garatutako gizarte bat dela. Ekonomia sistema onar ezin batek. Hori gogonez badezu hartzen, zuk diruarekin gauza asko egin ditzazkezu, baina ekonomi sistema onar ezin batek garatutako diruarekin. Ez bazezu importa, nire hitzaiti importa dirua nondik etortzen dan diru, eukitzea da importantea bakarrik. Pentsamentu liberalak, ez da hori. Ez da hori, gauza ainarraixa, simplea, oso komplejoagoa da, ez da. Esaten du, ze gizarte mota, ez da, harremanak eta taldeak eta gure lanak horren barruan egin behar dira. Diruaren botere jasan ezina inposatu duen gizarte batean gaude. Diruaren botore jasan ezin bat. Zein da jangoikoa? Maitasuna ez, dirua. Orduan, dirutik egiten da akompainamentua, dirutik egiten da lana, diruaren gatik, edo ezer da hau, diruaren botere jasan ezina, inposatu du. Hirugarrena, esaten du ezta, desberdintasun mugagabeak sortzen duen biolentzia areagotzen ari den gizarte bat. Desberdintasun mugagabea. Hori da gure gizartea, gure mundua, globalizazioa. Orain atera dira, azkenekotan enkuestak eta estadistikak eta jende harritu da. 100 batek, nola da hori? 100 batek ekonomikoki, ez da? Aberatsa denak sistema globalki eta hemen, da bestean, ditu, 180 baino, aina diru, ez da? Hori da, desberdintasun mugagabea. Claro, torre zer eragiten du, violentzia aregatzen du, mota askotako violentzia. Aita santua dago aztertzen, ez da? Horren aurrean gaude, eta horri aurpegi eman beharra dago. Gure lanean da, gure hausnarketan da, gure bizitzan da, gure otoitzean da, danean, ez da? Hori guztia gogoan eukigabe. Laugarrena, itxurakeria estimatzen duen kultura estetizista baten mende gaude. Itxura. Estimatzen duena. Edukia baino, azaltzen da. Esaten dan hori, ez dakiz zer esan dezun, baina hain ondo esan dezu? Ez dakiz zer esan dezun, ez da importantea esaten dezuna. Telebistak eta imagina da importantea. Ez da garrantzitsua esana, baizik, izana itxuraren azpian. Ongi emana baldin bada nahikoa da. Kultura estetizista bat, hor gauza asko daude. Dudarik ez dago, ez. Edo 5, erlijio mugimendu fundamentalista onartezinak sortzen ari den gizarte bat. Eta santua diona da, erlijio mugimendu fundamentalista onartezinak. Ez islamen bakarrik, jihadismoa bakarrik. Hor gauza asko ere sakonagoak daude gertatzen gizarte honetan, ez da? Oidan aztertu beharko dugu. Erantzunkizun etikoaren galbera individualista.
galbera individualista bat. Bueno, nik egingo den ni nahi dudana, eta ik egintzak ik nahi dekana, ik ez hartu nire bizitzan, bale? Hoi da, bueno, a ber, erantzunkizun etikorik ez aldaukagu, ik eta nik, guk, giza eskubidea diogun hori, eta morala, etika diogun, balioak eta objektibatzerakoan da, elkarrizketaren bidez beharko da, baina objektibatzerakoan da. Ez. Hemen bakoitzak egin dezala alduna, onaiduna, eta ez lioetan sartuta, batez ere niri utzi pakian bizitzen. Hori da individualismoa, ez da? Kontesto relativista honetan oso importantea da, gai hori ere, ez da? Gure aurrak eta ezitzen nola ari gera hande ikusteko, eta eskoletan, ikastoletan, katekezian da. Ze balioetan, balioen krisia dago, esaten dugu, esaten dute denak, ez da? Bai, galdetzen diozu, esan 3 balio nagusizuk zeure seme-alabai ezitzeko gaiakoak benetan sinisten dituzuna zaintzu diran, eta arrazoneatu zergatik. Dian horre balioak, balio nagusiak zuretzat. Ja, komplejoagoa da hori. Erantzunkizun etikoaren galbera individualista. Familiaren krisialdi zorrotza jasatzen ari gerala dio, baita ere. Ez da bakarrik famili tradizionalista esaten dugun horren krisi aldi bat, ez da hori bakarrik. Hori baino askoz gehiago da. Familia deitzen dugun konpromisu, elkarte, bizitza, sortzaile, hezitzaile eta tradizio ematzaile bat. Den krisia, askoz ere sakonagoa den gai bat da, bestalde. Edo pertsonen arteko harremanen makalaldia. Harremanen makalaldia. Esaten du baita ere, ez da. Bueno, ez dakit, hor daude mila gauza. Pentsatu genezake, oso gauza komplejoak eta nik hau idazten da, ari nitzala bukatzen da eskema egiten ezaten duen, gauza hasieran sinpleago ematen zuen honek, akompainamentu egitea, pertsona bezala, pertsonari laguntzea, talde bezala, sinplea da, ez? Nik karitazenago eta karitazea etortzen dian nahi laguntzea, eta oso sinplea dek hori, ez da? Baina ez. Benetan pentsatzen jarte baldin bazera gauza komplejoa da, ez da? Dutarik ez dago, pertsona da, pertsonarekin ari naiz, da ni pertsona naiz, baina ez dakit pertsona hura ni neu bezala tratatzen dudan, ni neu nire buruari ematen dizkiodan eskubideak pertsona hori, pertsona dalako ematen dizkiodan, hortik hasi beharko naiz pentsatzen. Nik askotan plantatzen dut, guk haiek tratatzen ditugun bezala, guk tratatuak izango biginake beharrean erorita, nola biziko nuke hori dana. Hala, regla hori ez, regla simple hori, urrezko regla, beste ez tratatuzuk zeu ez tratatzea nahi dizuten bezala. Etxek tratatu, zeu beste zeuri tratatzea nahi dizuten bezala. Urrezko regla hori ez da, aplikatzea da zaila, ez da, hori dana. Horregatik, esaten nuen hailik, arrisku hori guztiak saiestu ebare ditugula. Arrisku asko ikusten ditut guzti honetan. Akompainamentu, prozeso, gizarte ongizaterako honetan, eta, bueno, gauza edarra asko daude, arrisku handiak ere bai. Paternalismoa bezala, justizia saiatzearen bezala, biktimak behar bezala ez tratatzearen bezala, itxuraz oso tolerantea izan, baina azkenan oso intolerante bihurtzearen bezala, gauza asko dauzkagu hor, pentsatzeko modukoak ez. Hor jartzen nuen azkenean, akompainamentua o bide laguna izanaz konpainian bizitzea, azkenean, nortasuna, elkartasuna, arrespetoa, eskubideak eta geure prestutasuna bizitzea edo eskaintzea dela, ez da. Azkenean zertaz ari gera, akompainamentua, bide laguntza, bide laguna izanik, konpainian, ez da? Baina hori, batak bestearekiko eta elkarrekin nortasuna errespetatuz egin behar da. Ez ni zu baino gehiago naiz, o ez ni profesionala naiz eta zuk izarrez dakizu, ez ni aberatza naiz da zu pobre bazeta, ez neri administratzeko diru eman diat eta zurik, tratatuko izuz ni nahi deten bezala. Ez. Nor hori, ni bezin nor. Eta fedetika nola ez. Jainkoaren irudi eta jainkoaren semen alaba bezala. Gaia hori da, komplikatua hortxe dago. Eta elkartasuna horre mango da. Bata besteariko berdintasuna garatzen baldin badago.
Eta horri garatzeko errespetua behar dugu, nola ez? Errespetua zentzu guztietan, ez niri gustatzen zaizkidan gauzetan, ezta? Edo nire ideologiakoa denean, edo nire gustokoa denean. Errespetua behar du izan, nire gustoko izan edo ez izan, nire taldeko izan ez izan, pertsona delako, besterik gabe, ezta? Eta zer esanik ez, gure ikuspegian behartsua baldin bada, ezinien baldin badago, sufritzen baldin badago, ikuspegi kristau batetikan, oraindik gehiago, lehentasuna. Baina eskubideak denok bideratzen gaituzte. Giza eskubideak, ezta? Zentzu zabalenean ere. Eta prestu egon geu ere jartzeko dinamika horretan. Ez desberdintasunetik, baizik prestutasuna espiritua arnasa eduki, hain zuzen ere ez gaudela gu besteak akonpainamentu hori egiten, eta gu zerbait gehiago beranik, baizik deno behar dugula elkar laguntza eta elkar laguntzatik gauzak garatu, ezta? Takit, ikuspegi hori emango nuke orain. Osondo. Vale. Osondo.